honek azaltzen dau ekimen osua. Hemen azaltzen da nola intxortatik hartzan dara, hartzan da azkeneko mendixa jausten Bilbo jauze horretik. Orduen ideia da intxortatik hartzan dara. Hemen, emakumeen memorian, testigatzarik garrantzitsuena da Antxoli Telleriana. Elgeta hartu ebenien, 7 hilabete egon ziren, sartu guran eta ezin nien orduen opari bezala, emozotzien soldadoi karta blanka. Opari eta estrategia zehatz bat zen, bilurraren estrategia. Orduen, errepublikar neskatia eta emakume danak, bortxatu aldozu ez. Bai, elgetan abusos egon zuazen. Eta abusos horren eufemismoa. Eta horrek kontutan hartuta, bizipen horrek hartuta, hitzen da, gidoi bat, sortzen die pertsonaiak, eta pixkat hori helarazteko, komiki bat da. Oso ondo junda, harrera oso politxa, zabalkuntzan detik hiru aurkezpen injuaz, sare sozialetan asko agertu naz. Arazo gehien da finantziazioa. Aldiakin, sostengu instituzionala. Hori da dauenik eta latzena. Laguntza elkarte memorialisten aldetik. Laguntza jendia orokorrien. Beste hizkuntza batera pasetako jendia beti prest dau. Laguntza, berez tekstua, nire Elorriko gidoia pasaotzat hainbat pertsona desberdinei. Eta jendia beti prest dau, aukeren barruen, zuzenketak egiteko. Eta eskerrak, ni emakumia, fokoa emakumia jarri nahi dut, baina nik hetero, cis edo ez dakiz zer nazen hortatik, hasi nintzen Elorriko gidoia idazten, eta jarri neban, bi emakume, erdi protagonista ez, ze protagonista da ume txikitsua ez, da bi emakume hor eron artien, harreman bat dekie, maitasun harreman bat, baina eskonduta dauz. Eta gizonak, euren artien, dekie gorroto harreman bat. Eta hori juntzan handitzen, nun emakumeak izan desagertuen zen. Gerran ze bizi izan, ez da berdina gizon baten ikuspuntutik, trintxeran egondana, lubizian egondana, edo herrixen egondana. Eta sufridu, berdin sufridu dabe, bortxak eta sufridu dabe, gauza asko sufridu dabe, eta gainera, normalien seme-alaben ardura, bebai, emakumeen gainean jausten zen. Orduen, beste era, edo beste ikuspuntu hori bebai, emotia, interesgarria da. Lehengoko kapitulua izenbiko zen Elorrio. Nabil, gauza asko, ni formakuntza konstante baten nau. Nik Elorrio espero bukatzia 2026ko irailien. Orduen, 2026ko urrirako jakin nahi dut aurretik, ni urrien, 2026ko urrien, gure dut kateatu urregoko proiektua. Horregatik, jakin nahi dut, ze udaletxe dauen prest diru sostengatzeko ekimena, eta hori, aurten presupuestuak, aurrekontuak, hemendik eta hilabete batzutara, orduen, aurten erabaki bida, ze udaletxe izango dan, ni 2026ko urrian, ikerketa eta hasiko nazena. Orduen, oinarazua edo oine garrantzitsua da, lortzia, zein izango dan urrengoko, izango dan Eibar, izango dan Ermua, izango dan Zaldibar, izango dan Durango, haman nire jostuna izen da, ebiziozua. Eta alfako makinak egon dien nire txien, betidanik. Nire aita alfan itxe eban lan. Eta ni umetan alfara etorten nintzen, nire aitakin eta nire anaiakin. Eta orduen, bai guztoko jatan, alfarekin zeo zerrein. Eta gero, Republika hemen irten zen, hori be, politxa eduten jata. Hogeta mala hoien, hemen be, movida egon zen. Orduen, badeko zera, ez? Eta gero, Pili, protagonista. Pili protagonista nire alter ego moduko bat da. Epopeia bat. Dana kontra ukin jabe,
dana kontra ukina be, aurrera itxen da bena, eta arazo guztien gainetik berriro lan itxen dau, eta badoie, eta azkenien bere helburua lortzen da, ez? Eta bueno, bai gustoko edan, kontentia, historia.